datuen babesaren alorrean dauden figura edo rolak. Kaixo, bideo honetan xeheki azalduko dugu zer rol dauden datuen babesaren alorrean. Titularra, tratamenduaren arduraduna, tratamenduaren eragilea, datuak babesteko ordezkaria, kontrol agintaritza, eta beste rol batzuk, hala nola segurtasun arduraduna. Beti bezala bukaeran ideia nagusiak emanen ditugu. Hasiko gara? Titularra. Pertsona fisiko baten datuak tratatzen direnean, pertsona horri titularra deritzo. Ukitua edo interesduna ere esaten zaio. Bere datuen jabea da eta beraz zenbait eskubide ditu. Ondorengo bideoetan azalduko dugu zer eskubide dituen. Tratamenduaren arduraduna. Tratamenduaren helburuak eta bitartekoak zehazten ditu. Bestela esanda, datuak zertarako eta nola erabili erabakitzen du. Gainera, datuen babesa bermatzeaz arduratzen da. Orduan, nor izan daiteke tratamenduaren arduradun? Pertsona fisiko bat, pertsona juridiko bat, agintari publiko bat, zerbitzu bat edo beste erakunde bat. Esate baterako, fisioterapeuta batengana joaten garenean, hark harremanetarako datuak eskatzen dizkigunean eta gure gaitzei buruzko oharrak hartzen dituenean, fisioterapeuta edo hark lan egiten duen entitatea da eman dizkiogun datuen arduraduna. Beraz, datuen titularraren eta tratamenduaren arduradunaren arteko harremana oso garrantzitsua da. Izan ere, arduradunak bermatu behar du, batetik, titularrak badakiela arduradunak datuak nola erabiltzen dituen eta bestetik, bere eskubideak baliatzen ahal dituela, baldin eta ez badago erabilera horrekin ados. Gainera, arduradunak bermatu behar du bere eskuetan utzi duten informazioa modu egokian erabiltzen dela. Horretarako, neurri teknikoak eta antolaketakoak aplikatu behar ditu, tratamenduak datuen babesari buruzko araudia betetzen duela bermatu eta frogatzeko. Tratamenduaren arduraduna erakunde bat bada, enplegatuek zaindu beharko dute araudia betetzen dela. Tratamenduaren eragilea. Batzuetan, gerta daiteke arduradunak beste pertsona edo entitate baten laguntza behar izatea. Esaterako, tratamendu konplexu edo oso berezietan. Laguntza ematen duen figura horri, tratamenduaren eragilea deritzo, eta arduradunaren jarraibideen arabera erabili behar ditu datuak. Eman dezagun enpresa batek lan aholkularitzako bulego bat kontratatzen duela langileei buruzko gaiak kudeatzeko. Kasu horretan bulegoak eragile bezala jokatzen du, langileen datuak kudeatuz, langileak titularrak baitira, enpresak eskatuta, enpresa tratamenduaren arduraduna baita. Tratamenduaren arduradunak tratamenduaren eragilea aukeratzen duenean, behar adina bermatuta egon beharko da aukeratzen denak tratamendu egokia eginen duela. Alegia, datuen babesari buruzko araudia beteko duela. Gainera, bien arteko lotura kontratu baten edo egintza juridiko baten bidez arautu beharko da. Tratamenduaren arduradunaren kasuan bezala, tratamenduaren eragilea izan daiteke pertsona fisikoa, pertsona juridikoa, agintari publikoa, zerbitzua edo beste erakunde bat. Datuak babesteko ordezkaria. Batzuetan tratamenduaren arduradunak edo eragileak datuak babesteko ordezkari bat izendatu beharra du. Esaterako, tratamendua erakunde publiko batek egiten duenean edo kategoria berezietako datu asko tratatu behar direnean. Pertsona horrek informazioa eta aholkuak ematen dizkie arduradunei, araudia zuzen bete dezaten. Gainera, kontrol agintaritzarekiko lotura gauzatzen du. Kontrol agintaritza. Kontrol agintaritzak araudia betetzen dela zaintzen du modu independiente batean, pertsonen eskubideak babesteko, erreklamazioei erantzuteko eta dagokionean arau austeak zigortzeko. Nafarroako Foru Komunitatean datuak babesteko Espainiako bulegoa da kontrol agintaritza eskuduna. Beste rol batzuk. Horretaz gain, arduradunak edo eragileak beste figura batzuk sor ditzake, datu babesaren kudeaketan esku hartu dezaten. Esate baterako, Nafarroako Foru Administrazioan segurtasun arduradunaren figura dago, araudia betetzeko behar diren neurriak aztertu eta ezartzeaz arduratzen dena. Eta zuk, enplegatu publikoa zaren aldetik, zer egiteko duzu alor honetan? Pertsona guztiak bezala, zure datuen titularra zara
eta haien gaineko eskubide batzuk dituzu. Baina, bestalde, enplegatu publikoa zaren aldetik, beste pertsona batzuen datuak erabiltzen dituzu tratamenduaren arduradunaren izenean, eta hortaz, oso garrantzitsua da zuk araudia ezagutzea eta eguneroko lanean betetzea. Ideia nagusiak. Bukatzeko ikasitako guztia errepasatuko dugu. Titularra pertsona fisiko bat da eta haren datuak tratatzen dira. Tratamenduaren arduradunak tratamenduaren helburuak eta bitartekoak zehazten ditu, eta datuen babesa zaintzen. Tratamenduaren eragileak, datu pertsonalak tratatzen ditu arduradunak aginduta eta haren jarraibideak betez. Datuak babesteko ordezkariak informazioa eta aholkuak ematen dizkie tratamenduaren arduradunari eta eragileari datuen babesari buruz. Kontrolagintaritzak modu independente batean zaintzen du araudia betetzen dela. Eta azkenik, beste figura batzuk egon daitezke, hala nola, segurtasun arduraduna. Espero dugu eman dizugun informazio hau argia izatea eta eguneroko lanean aplikatzea. Mila esker. Eta gogoan izan, datu baten atzean, zu bezalako pertsona batago.